Kaixo, Matxin izenaet eta gaur itzengo du liburu batez, komiki batez, izen hau da. Azken garaipena. Liburu 2012 argitaratutako elkarlana, Julen Ribas eta Iban Zalduan artekoa. Julen Ribasek marrazkik inditu komiki hortan, uste duzen marrazki ederra hauek, eta Iban Zalduak gidoia. Historio Alemanian dago kokatuta etorkizunen 2022 urten ez bana oker. Eta ez da hozin etorkizun baizik eta Bigarren Mundu Gerran nazik Alemanek irabazi ondorengo etorkizuna. Hemen barrun protagonista Sigrid daukagun, hemen atetzen zeina tenientea da, eta bere laguntzailea Ernst. Bi hauek egun baten kasu normal bat jasotzete, naiz eta gero deskurretuko ben hain normala ez dela. Ume batzuk aurkitzeute hildako bat kanalan ondoan, eta hauek behidatzea jotila, eta SS-ko aurkitu zituzten soldadu batzukin. Orduan, behiek ikertzea jun, eta ikusi zuten hildakoak eskun paper zati bat zeukala. Eta ez hori bakarrik, baizik eta kamiseta altxatu eta txilborra zeukala. Dirudinez, umek ez dituzte ja gaur bezala ukitzen etorkizuneko Alemania hortan, eta horren atzetik misterio guztiek agertzea. Liburuak erritmo bizia dauka, irakurtzeko erresa da, eta ez bakarrik marrazki oso onak ditu, eta historia beha magnetikoa da. Harrapatu ite zaitu gaina baditu zenbait itzuli ez dituzunak espero. Gaina Euskadi literatura saria jasozun 2012, hemen atatzen bezala, euskerazko haur eta gazte literatura obraik onenan saria. Liburu gaztentzako zeinek irakurtzeko moduko da, eta gaina ilustrazioak oso politak zezkiet oso. Beraz denei gomendatzei zuen liburua, bereziki komiki zalek zeatenei, eta gainean bereziki euskalduna dela jakin da. Iban Zaldua eta Julen Ribasen. Liburua hemen daukazue, azken garaipena, hurrengo arte, eta ondo ibili. Matxin naiz, eta gaur itzengo dugu liburu batez, komiki batez, izen